San Vicenten eren egua, parkeko zuaitz biluziak kalimotxo zen garagardoz jantzeko irrikitan. Eta makala eraila jaien ikur bilakatua, txosnaren oiu erde bekue garrazita kotoan ere aldarikatena. Bazten dira ja Zambiko jaiak, eta, bueno, pospozik gaude, bai jau batzorde kideok, pospozik behintzat jende mordo bat hurbiltzen den ikusteko porregoia, eta, bueno, eta batez ere nabaritzen da, ja ziko direla jaiak, beraz jende mordo bat dago kaletan, eta, bueno, ba, animatuta dago auzoa, eta hori da importantena. Eta, bueno, ba, animar a la gente que se acerque, que ya hay bastante gente, pero bueno, y esta tarde sobre todo pues a los programas del Gazteguna, a los Chiquichocos en la Plaza Velázquez, a los conciertos de los Gastes que va a haber aquí en la Plaza de la Anteiglesia, a los conciertos de música electrónica para especialmente para Gastes también que va a haber en las Chotnas, y bueno, va jendea animatu hori hurbiltzeko eta bihar egongo gara eta etxi dago eta egongo gara aste osoa disfrutatzen hori jaiak. Zambiko jaiak, betiko moduan erreferente, sesioari, sasoiari hasiera emoteko. Da, bueno, ni adidez gaur ikusiko Parlon Destroyers eta Lastea Party, eta La Virgen Llorona, hemen joko duten At Union Sporten. Eta, bueno, betiko moduan auzolana eta irautza aurrera eramatea, hori gure kontua. Bueno, ba, hasi dira itxaroten aginen jaiak, San Vicentekoak, eta hori egon gara hemen pregoia ikusten, oso bonita. Eta bueno, dano kontu pasatzea eta gogoratu batez ere gazte hoi, gauaz aparte egunean ere gauzak daudela eta aztean zehar, eta animatxera gauza guztietan parte hartzen. Lagunekin pasatzea. Eta jaiak hasi dira oso ondo, egon da jende pilo bat pregoian. Aurten alaziko 25 urte egin zuen, ez aurreko urtean aurten izan da pregoilaria. Eta positua alaziko gauko partaidan gai bagara. Da hori da gogoekin, ba, Herri Baskaria, eta makailoa jateko urtean behin behintzat jaten dutela bakarri Zambi. Eta hori da euria egin ez desan. Bai, hori espero dugu, bai. Aher kontzertuak disfrutatu alditugu, gabeko giroa, guneko giroa, eta hori. Bueno, ba, San Vicenteko jaiak niretzat dira gauza oso garrantzitsu bat, ez? Kaleratzen delako gure kultura eta bai, jendearen eta usoaren arteko harremanak bai bermatzen direlako, ez? Eta postasun giro hau oso osasuntzua da gaur egungo gizartearen txako dagoena bere etxean sartuta eta kaleratera behar da. Eta ba hori, gaur Gazteguna da adibidez, eta goizean hasi gara zumba dantzatzen, izan da txupinazoa, burriñari agurra, eta hori, oraindik ere jaiak ditugu aurretik gitarra oso zabal batek. Eta, ba, ez dakit, gitarra hautik nabartetak izer nabarmendu, gauza guztiak direlako garrantzitsuak, ez? Baina ni gazte bat naizen einean, ba, gazteriari edo bideratuta dauden ekintzak nabarmenduko nituzke, ez? Horretara, horietan parte hartuko dudala gehiago, dudalako gehiago, eta hori, gora Zambiko jaiak! Hemen gaude, San Vicenteko jaietan, berriro, atzo hasi ginen, kriston sesio polita egin genuen, eta espero dugu jendea animatzea eta kalera ateratzea jaia gozatzeko.
asko euskal kulturan eta musikan murgildu zarete gurekin batera. Espero dezagun lan luze horrek etorkizunean fruituak ematea eta gurea bezalako egitasmo berria auzoan naiz Barakaldoko herrian sortzea. No nos podemos olvidar de los años que hemos trabajado conjuntamente con la comisión. El trabajo que llevamos realizando por todos los barrios, que no es otro para que las fiestas de los barrios sean participativas y populares, que sean hechas por el barrio y sus gentes, para el barrio y sus gentes. Eta nola ez, auzoko lagun guztiei eskerrak eman nahi dizkiegu. Urtero ematen duten laguntzagatik. Haiei esker lortzen baita auzoan hainbat eta hainbat ekintza burutzea. Gora zue! Gora! Vamos a salir a las calles. Vamos a conseguir sonrisas en todas las plazas. Vamos a llenar las paredes de pintura. Eta azkenik, gogora ditzagun gure artean ez dauden lagun guztiak. Eta haien kontura topa dezagun pregoi honetan, gure gogoan ditugula jakin dezaten. Arria ustekabean notza San Vicente.